gaur hemen bildu gara 03ko intersindikala eskatzeko, Txibite andereñoari eskatzeko, bere departamentuari, Carlos Gimeno jaunari esateko, mesedez, 03arekin negoziatu dezala. Konprometzu bat hartu zuten 03 zikloari aurrera egiteko, eta ez daude konprometzu hori betetzen ari. Orduan hori eskatzen dugu, konprometzu hori betetzea. Eta mahai negoziazioan sartu nahi dugu departamentuak eta Nafarroako federazioak, udaleta federazioak sortzen duten mahai horretan, sindikatuak ere hor bertan egoteko. Gu bait gara ezagutzen dugunak langileen eta beharrak, eskolen beharrak, eta ezagutzen dugu eguneroko hori. Orduan eskatzen duguna da gurekin eser daitezela, mahai batzorde horretan parte hartzeko. Urte osoa daramagu mobilizatzen, egin ditugu, bilerak eskatu ditugu departamentuan, kontzentrak egin ditugu, Arartekora ere jo dugu, federazioarekin ere hitz egin dugu, eta oraingoz ez dugu erantzunik izan. Espero dugu orain horregatik elkartu gara hemen hori Txibite andereari eskatzeko bere hezkuntza departamentuari eta Gimeno jaunari esateko badela garaia eta haiek sinatutako konpromezu horretan ja behingoz lana edo lanean jartzeko.